Bermeoko EH Bilduk eta Eusko Alkartasunak beste urte batez itsas gudari eguna gogoratu dute. Goizeko 11etan Matxitxakoko guda Nestor Bazterretxea eskulturaren inguruan, orain dela 83 urte, Matxitxakoko uretan euren bizia askatasunaren alde borrokan galdu zuten arrantzaleen omenezko lore eskaintza burutu zen. Gogoratu orain dela 83 urte, martxoaren 5 latz hartan izan zelan, Bouen eta Kanarias boteretsuaren arteko borroka Matxitxakoko uretan. Lore eskaintzaren ostean, ekitaldia izan zen, Nestor Bazterretxea aretoan, EH Bilduko Idurre Bideguren, Jasone Agirre eta Eba Blankok hartu zuten hitza. Momentu historiko bat da, Euskal Herria Bilduren indarra gorantza duelako. Hauteskundez hauteskunde ikusi dugu tendentzia gorakorra dela. Eta Madrilen be, erabakigarrizdek izatera ailega gara. Agenda markatzen gabiltz, eta horren seinale, azken hastien, pensionisten inguruen egin gendun proposamena, guretzako lehentasun betzan, eta jakintzu gure leheneko iniziatibie pensionisten inguruko izango zala. Beraz, agenda markaten hasi gara, naiz eta beste batzuk blokie gure, eta gure proposamena azkenien momentuz behintzat, ez da zuen aurrera, bai argi daku gure lehentasunetariko bat izango dela Madrilen, eta gure agendan hori egongo dela. Beraz, agenda markaten hasi gara. Eta horraitik beti guzteu izen jata, Boun Navarran historizie berabe bai, ez? Basalako, ezien, olako militar profesionalak, itxas gudariz ezien, herritarrak, marinelak, arrantzaliek, bera barkue berabe bai, berez, zuedak izunik baino beto, makaioten ibiltzeko barku bat, ez? Eta zertu zana, baina erakutsi jabien, zelan, naiz eta jente, arruntasko, barko arrun bataz, zelako gauza haundizek egin esan, ez? Baina dana batera egon ezkero. Eta hori da niretzako importantiena, eta horreik ikustu izan jata beti, Boun Navarraren eta Matxitxakoko bataiaren historizie. Dana batu ezkero, txiki askok gauza haundizek egin lekezelako dana batu ezkero. Eta horreik ikustu dobe bai, hainbeste maite dutela, Euskal Herria Bildu, ez? Guk sortu dugun proiektua. Gube jente normala garelako, kaleko jente garelako, bakotxa gure historizia deku. Boun Navarran eguzena moduen ez, egongo ziren batzuk eskondu ezemala bakik etxien zain, beste batzuk ez dakit nobiz itxiko abien, edo maitale eskutun bat, edo nodaki. Eta gu dano begutako bakotxak gure historizia deku, baina dano batera gauz. Eta uste batzen garenien gauza zoragarrizek egin lekezela, eta uste gauza zoragarrizek egiten gabizela. Hoize gara Euskal Herria Bildu, ez da, bakotxak gure bidie egin dugu, onaldu orduko, zuek Eusko Alkartasunako esarie batzuk, zuen bideen jozu, beste, sortuko beste bide bat, alternatibako beste bat, arralarreko beste bideate jabien, independiente etorri garen hobe, bakotxak gure bide personala eukin du, baina dano batu garenien orduntxe hasi gara gauza haundizek eta gauza ederrak egiten. Oraingo gobernuak, tamalez, aldiz, ez dauka proiekturik. Ala berdin zaio, Peperekin edo Podemosekin gobernatu. PSrekin gobernatu, Podemosekin edo Peperekin aurrekontuak onartu. Hori baita bere helburu bakarra, gobernuan mantentzea. Eta lehendik egindako lan eskergaz baliotzea, txiklea luzatu, alik eta gehien. Baina izaerak dion bezala, haize honik ez, nora joan nahi duen, ez dakien entzat. Haizea ez eze, hautzak arrotu zaizkio gobernu honi. Hautzak, lurrak, zaborrak, suak eta ustelkeria. Herri honen balio garrantzitsua, hau da, bere jendea eta bere inguruaz, arduratzen zen komunitate solidarioa, usteldu nahi izan dute. Boterea gutxi batzuen onurako erabiliz, ez da sistema soziala dugun altxor preziatuena kolokan jarriz.